Arrojerías Leire Tartera. Y un domingo en la tarde. Eta hortxe dugu auto batean murgildu eta mikrofonoa eskuartean duela. Leire Arrojeria, Arratsaldeon, Leire. Arratsaldeon irukote. Zer moduz? Bueno, azkenean lortu dugu konektatzea kostata, baina lortu dugu. Bueno, Orion nago. Ba, Orioko parkin baten. Orillo, Bai, parkin batean, zaude? Euskal musikagintzaren ikono baten kotxea ezagutzera etorri naiz. Belaunaldi oso baten erreferentea eta soinu bandaren pieza ezinbestekoa da. Bera, Telmo Idigoraz da. Arratsaldeon, Telmo. Haupa, Telmo, ongetorri Gazteako arratsaldera guzaiora. Zure autoan gaude sartuta, Telmo. Bai, hemen sartuta neska bat eta hoxe, ezin izan dio bota, baina hemen dabil. Bueno, Telmo, eszenatoki gainean ikusi zaitugu. Baserrian sufritzen ikusi zaitugu. Baina gidari bezala errepidean nola moldatzea. Bueno, ez dakit urtia diano, baina geota okerro, neska, geota okerro. Ez dakit geho, antiekua berditut ja, geota gutxillo haitzen, baina, bueno, bestela ondo, eta baina, saiatzen ez geota gutxillo hartzen, Bai, nahi eta autobusa o trena hartu, o bizikleta, o... Bai, holaxe, ez da bromaik, karreteran. Bueno, Telmo, zure kotxeak kuskusi batza etorri gea, eta hainbat objektu topatu ditu zure kotxen, ezinbesteko objektuak zure kotxen dianak. Guzketako betarrekoak erakutsi dizkiazu, erakutsi? Agora batzen nahi geha, ikusten ditugu. Fashionak, Bueno, oso txafli fashionak dazkazu, Hombre, guapo, ante todo, da guapo kotxen, Ertzainiak eatu ezkiota itxura pixkat eman, da... Eta arrojeria, autoa garbia dago? Telmo Idigorazen autoa garbia dago? Bueno, esan beharra dukagu, garbia dagoela, txukuna dagoela, baino Telmok bi txakur ditula, eta hori betire baldintzatze du bakotxan. Bai, txakurrek egia iasko botatze dutela, normalean bintzat. Bai, pixka badago, baina, bueno, negurako ondo tortzea. Bueno, betarkoak, erakutsi betarkoak kamarai. Primeran, disko, pila bat edo dituzu, musika ezinbesteko da zure bizitzan esan diazulen. Bai, musika ezinbestekoa beti. Egun alaitzeko, momentu bat berbazu soziaitzeko, baina musika beti. Leire, nik esango nuke dela, lehen da biziko gonbidatua diskoak dauzkana kotxean, ze orain arte denak, irratia entzute zuten edo bestela Bluetootharekin Spotify bidez, edo baino diskoa daukan, o diskoak erabiltzeitu makarra momentuz, Telmo. Arroje ze disko dazka Telmo Idigorazek kotxean. Ba, behitu guantxa zango digu beak eta gaina erakutzen goitu. A ber, pixka popurri texentia da hemen, Hori honena. Honena, a ber, bat dakat jarrita patxanga a tope. Patxangeo, ze ona. Patxanga a tope. Vale, a ver, Luki, Brigada Criminal, Beira ze ona. Kensazpi, bueno, Gatiu. Claro, Telmo, komentatzen da, asko komentatu izan da, betizu taldearen ostean gero, punkian bilakatu ote zinen, edo beste aro batean sartu ote zinen. Hori egia da, beste estilo batean sartu zinela, eta beste musika talde batean ere murgildu zinela, edo nola da kontu hori? Bai, hoxe, punka gustatzen zitaiten, mundu hortan murgildu nintzen pixkat, rollo eskin hoi pixka gustatzen zitaiten, da, urte batzuk initu nor, eta, maketa talde batzutan parte hartu nun, eta hoxe, bitu emendakat guria, adibidez, Bacon Transgénico. Bacon Transgénico talde. Bacon Transgénico, chavales. Erra, transizioa eta erra aldaketa betizu taldetik Bacon Transgénicora. Osea... Telmo, komentatzen da, denborarekin, pixkat zahartzen goazen enean, musikalki baita goxatzen goazela, da pixkat lasaitzen, ja beste musika estiloa gustatzen hasten zaizula, baladitak igual gehiago, zuri pasatzen pureta egiten zarela. Hori da. Bai, osea, pureta total. Osea, guantxe bertan, estiluare, ja pixkat aldatu intzait. Ez da aldatu, osea, beste gauza batzu gustatzen zaizkit, eta, azkenian bakoitzak ikusi berdu zerrek betetze ion, ez dakit nola san, baina hoxe, estoy aplatanao. Beraz, garbi dago... Telmok esan dit, baduela proiektu musikal bat kajoian sartuta, argia ikusteko irrikitan, eta proiektu hori martxan jarriko dezula, edo jartzeko asmoa dakazula. Bai, asmoa badakat, azkenian gauza asko dazkat esateko, eta, garai hartan, zuek esan bezala, punki garai hortan, nekan beste fatxada bat, eta guain da pixkat, ez da lotxa, baina da pixka kostau bite zait irikitziak,
benetan sentitzetena. Eta pixkat dakat, hori, pixkat atzeako amaten dit, baina, bueno, etorrikoa gara ja. Ikusiko dugu zein egongo gara, hori, musika garbi dago, arroje segundo bat, musika garbi dago badagoela autoan ez da, baina guazen pixkat hitz egitera autoko esperientzia betaz, karrojeriaz lere tartea da hau, eta ikusen dugu pixkat, Telmo nolakoa den autoan, bere autoko bidaia betan, ea Fitipaldi bat zaren adibidez gidatzen, bazara hola azkar joatekoa, beti ere muga guztien barnean, baina nola gidatzen du Telmo Idigorazek? Bueno, kontatu diazu leno anekdota bat mikroatzean, la chica de la kurbakin zerbait gertatu zitzaizula, eta guain kontatuko dugu, Telmok. Bueno, nire pixkat paiasitu ere bana naiz, eta gustatzen zaitola, bidaiak, parre pixkatin, monotonuak ez izatia, eta bueno, gindua zen behin lagun batzukin kotxean izean egon, bidarian unduan, eta hoxe, una noche esporadika destaz, hoxe, gindua zen debaldea junginan. Itzi artikan, ez? Itzi artik, claro. Eta, hoxe, nina la kurba eta itzeiten da, gildari jaia izan, pixka nervioso jartzen. Eta, bueno, esan nion, Jon, jau hemen eskinen momentuak, txixein berdit. Bueno, gau nintzen, atean nintzen, hartu nitun hor, belar batzuk hartu nitun, eta kurba iritsi gineanen, hola, belarre jari nion, zeakin, belarrakin da hola, zean, lepo atzetik, bueno. Ja, kurbako neska zinela simulatzen, Nola sustua, osea, illa hartu genuen, baina, bueno, momentuak merezi zantzun betzat. Ostras. Bai, casi somos los niños de la curva. Hori esanean, Ama, zer lurra. Ordan, zurekin bideiatzea ez da gauza gomendagarria, Telmo, zu alboan kopiloto bezala edo atzean eramatea ez da gauza oso gomendagarria. Ez, honena igual gidari bezala, horri silikuten naiz da. Biurri xamarrazea, Bai, piskat. Bueno, objektu gehiago topatu ditugu Telmoren kotxean hemen bozeto batzuk, Telmo, zehazizea tatuajeak iten. Bai, bueno, tatuajeak iten edo amateur, guandikan amateur. Esan diazu, neskari eta lagunen bati ere tatuajeren batin diozula. Bai, gauza txikiak, guantxe letran batzuk edo zenbaki batzuk, bihotz txiki batin nion, nere burua ere zozein diot, que eskerrak neska torri zean, a tiempo, hasi nintzen besuan hasi nintzen bat, bi, no, eta zantzian, ze aizea eta bat, bi, eta eskerrak etorri zean, porque 3, 4, 5, 6, osea, natezan. Bai. Esan beharra dago, hemen estudioan Maite Garmendiak beti egina izan duela tatuajea, eta igual hau da momentua, Telmo Idigora segun batean guzaiora gonbidatu, eta Maite zuzenean tatuatzeko. Ez dakit, aukerarik onena dan, justu, lehen da biziko tatuajea egitea amateur batekin, Xarma. Nik ere ez dizu komentatzen. Aizu baino, erakutsi bozetoak aukera batzen nahi. Erakutsi bozetoak oso gaza politak ditu. Arroje Telmo Maitek hitz egin du. Telmo, esate gotzut, ez totela deskartatzen zuk neri lehengo tatuajia eitxea, Botado. Historikoa da baita, ez? Telmo que zuri tatuaje bat egitea. Betizuko disko da. Hori da, bete bat edo hola, ez? Tatuatzea. Nola zan bacon transgenikoren diskoa ez dakit badakan. Bizi baina dakan. betizukoa bai. Baconeko beste bat emango izut. Ze ona. Bueno, gauzate egingo dugu, karrojeriaz leire tartean gaude Telmo Idigorazen kotxean murgilduta, ikusten dugu musika asko dagoela, disko asko dagoela, tatuajen bozetoak ere bai, eta segituan argituko dugu Telmo baita, ea noizbait izunen bat edo beste jaso duzun, eta aldi hori ere ezagutu nahi dugu zure partetik. Karo. Eta baita jarriko dugu zure bideko kantua zein den. Eta gaur ez gaude lokalean, gaur autoan gaude, protagonistaren autoan, karrojeriaz leire tartean, leire arrojeriaren tartean, famatuak, aurpegi ezagunak elkarrizketatzen, eta gaurkoan, hortxe dugu autoan murgilduta, leire arrojeria Telmo Idigorazekin, arratsaldeon beste behin eskamutillak. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ondo zaudete? Bai, sola saldia raineu eta gustua. Bueno, Telmo, izunak eta izunak. Bueno. Nolako izan da zure historikoa errepidean gidatzen? Ibon, hori ez da galdetzen. Nola ez? Hemen dena galdetzen da, Telmo. Vale, bai. Multas, sobre todo aparcamiento. Goizeko behatzitan kotxe, a ver, hori jo da un perkala aparkatzeko, vale? Bai. Hori esan inberda. Goizeko 8 behatzita kasu, ni goizeko 8 behatzita malo, tenaiz. Zenaz, esatia. Eta, multas de aparcamiento, dana ezin esan. Bueno, batzu bazkazula. Zenbat puntu dazkazun esango deu edo ez? Azkena 6 kenduzien, ukiko ditu, behatzi hola.
6 puntu kendu Zergatik zizkizute. galdetu dezakegu edo ez? Ba, parranda baten bueltan. Ui, Vale, Wow, bueno, vale, hor ulertu arte dugu. irakurreko dugu, hor arte, eta nik uste neko Vale, izango arretaz dela. gidatu eta ondo zabetenian, mesedez. Hori da, Txoak ikesin eta bizikletan jutia bakazue, bizikletan jo, bale? Hori gabe, hori Bueno, gabe. bizikletan nahi puntuak entzaituzte emazkorra bazoaz, beraz kontuz. Oinez, hobeto oinez. Bueno, Bai, dakiguna bai, da, bai. arroje, Edo dakiguna taxia. da, bizikletan ezin dela intimatu, baina autoan bai, arroje. Ui, ama. Hori ere ez da galdetzen. Ibo. Ez, asunto Bueno, a da, ver, esan liriri behar da- pasaioa lekukoa bera galdetzeko. Aberregia da, kotxe honek aukera ematen dula gauza asko iteko atzeko Ui. eserlekuan. Gaina Epa. maletero zabala dauka. Zer da, hor eskaputablea? normalean txakurra juten dira, baina txakurraz gain beste txakurraren are egin aldezu hor. Bueno, larda eskan bato beste eroiko zan, baina gau, txakurrantzat. Bueno, 3 puntu jarriko ditugu beste. Ai, ama, Ez dakik birron nola botxo, josi Birron tartea. botxo. Bai, hori da. Bueno, ba, arroje, amaituko dugu tartea Telmoren bideko kantua jartzen edo nola utziko dugu asuntua. Zuk agintzen duzu, arroje. Bai, bukatuko dugu Telmo lanera jun berdula gainea, berandu da bil Bai, gaixoa. gaixoa. Bai, zure jefi esplikazioak emango. Eskerrik asko, Telmo, denbora bategatik. Bueno, kontua da, Telmo, zuk errepidean ze kanta entzuten duzu gustoa. Errepidean gidatzen ze kanta entzuten duzu gustoa. Ba, bueno, kerobia gustatzen zait, badibidez, batina txikia kerobiana, asko gustatzen zait. Itxaso Eta laitu politxa. eguna, eta baitu, guain lanea juteko, eguna ondo azteko, bueno, lan eguna ondo azteko, ba hoxe eskatuko nizuen. Bueno, garbi geratzen da horrela, Telmo sensible dagola, Osea, dagola Telmo. beste etapa batean, Bai. Hombre, Non geratu den irugiar transgenikoa, non geratu den betizu taldea, non geratu den dena, ez da horren bat batean tina txikia. Bai, ba hoxe, ba azkenian, hoxe, nire epoka izan da, netzat izan dira epokak, eta azkenian, bizitako gauzak, eta, bueno, gaur egun nao, onenean. Dudari gabe. Eta Telmo gurekin, Telmo idigoraz. Telmo dago pletoriko. Pletoriko. Hori bai, Guapísimo. atzekaldea gehiago erabiltzeko autoan, Bai. Karkatu? Besterik gabe, Telmo idigoraz eskerrik asko. Zuei! Hau Ondo segi, Telmo. Galaka arrojeriaz, nire eskerrik asko arroje musu bat. Gaztea.